Bueno, arratsaldeon edo gabon, ongi etorri Armaila aldizkariaren aurkezpen honetara. Aurkeztu lehenbizi aurkeztu nere buru aurkeztuket, igual ez da egokia izango, baina bueno, jakin behintzat zein naizen. Aitor Manterola, Armailako sortzailetako bat, kirol kazetaria, Berrian lanean, besteak beste. Eta bueno, Armaila pixkat esplikatzeko zer dan da, nundik datorren, ezta? Ba, gu kirolian lana egiten dugun kazetariok euskeraz, baspaldi ikuste genuen utzune bat basegola euskerazko kazetaritzan, etzeola azkenian euskerazko kiroletako ba, ia ezerrez, ez? Eta hau esan dakuan ez gara ari esaten egiten dutenei edo kritikatzen ez da gutxiago, ez? Ba, bueno, dauzkagun baliabidea dauzkagu, euskerazko komunikazioan, euskerazko prentzan batez ere, baina, bueno, utzunia zegoela, hori gauza jakina zan, ez? Eta hasi ginen, ba, Iñaki Beraztegi eta hirurok, ba, pixkat biltzen, Inaut falta da, da Armailako hiruaren hanka, Iñaki Beraztegi da bestea, eta hasi ginen pixkat biltzen, eta, bueno, zerbait egin behar dala, eta ez dala, eta gehi emat hori, ba, aurrea pausua eman genuen, eta sortu genuen Armaila, ez? Orduan, behin pausua eman da, sortu behar degula kiroletako aldizkaria, nolako izan behar du aldizkari horrek, ezta? Hasi ginen, ba, bueno, ba, batetik kirolari nola begiratu, ez? Ez genuen nahi kirolari ba, egunerokotasun horretatik bakarrikan begiratu, emaitzak eta kontu edanak bakarrikan hartu. Nahi genuen pixkat kirola modu lasaian eta patxadatzuan pixkat landu, gaia bera, kirola bera eta kirolaria bera erdigunean jarri eta gaiak ba, behar dan bezala landu eta protagonismo osua eta erabatekoa kirolari eta kirolari jai emanez, ez? Hori izan zen oinarri bat. Bigarren oinarri ja, noski, ba, euskeraz izatea. Hirugarrena, berdintasuna, emakumezkoen kirolai garrantzia ematia nahi dugu eta horretan ari gera, eta ea ba, gure urtanta horrekin ba, aintzira zabal bat sortzen den, ez? Gero, bestea zen, laugarren oinarria lurraldetasuna, Euskal Herriko aldizkari bagera, Euskal Herria ikusten dugu, ba bueno, zazpi probintzikin, probintzi lurralde guztiak izan behar dute presentzia Armailan, eta hori, ba, lurralde guztietan dago kirola, kirol zaletasuna, eta danai begiratzeko konpromisuak ingabiltza. Horrek ez du esan nahi, bakarrikan Euskal Herriko kirolaia eta kirolari bakarrik behituko diegula, baita ere kanpokoei, ez? Baina, bueno, lurraldetasunan puntu hori garrantzitsua ikuste genuen. Eta hasi ginen, eta azkenian, hainbat buelta eman eta gero, ba, udaran, atera genuen zero zenbakia, azala hor dakazue, eskerreko hori, digitalian bakarrik atera genuen, internetez. Eta, bueno, ba, udara izan ikan, ba, bueno, ba, landu genituen gaiak arrauna batetik, baina ez arrauna bakarrikan kirol edo leia ikuspegitik. Arrauna ekintza kultural bat ere bada, arrauna gure arbasuek eta ba, hori, barru-barrutik bizi izan zuten, lanbide bazan, itxasora arrantza joaten ziren, auta beste, eta Jon Maiak, ba, gogoeta batzuk eginak dauzka, bera arraunari izan dagoa da Zumaian, eta bueno, berakin elkartu ginen, elkarrezketa egin genuen, eta hori, azkenean, iaia kirola leia aipatura ez da egiten elkarrezketan. Baina beste ikuspegi bat, bagian ez ezagun ladana jende askorentzat, eta horrela landu genuen ez da. Lurraldetasunakin lotuta, Lapurdin iaz, gizonezkoen arrauntaldia sortu zen, Urjoko eta Ibaialde klubak bat eginda. Orduan, pixkat, lehia ikutu hori eman genion, ba, bueno, Lapurdiko arraunlari Beinat izena du, Beinatekin elkarrezketa eginda. Pelota ere jorratu genuen, ba, belaunaldi berria datuzela pelotan eta horretaz aritu ginen. Maite Azkabare ekarri genuen, gurera, Belar Jokeiko Realeko jokalari oia, ia zerretiratu zen, horren Realeko administrazio kontseiluan dago,
Maiteri elkarrizketa egin genion. Eta pixkat elkarrizketa, ba, erretiratzea duen kirolari batek, edo erretiro hartu behar duenak edo hartu duenak ez, ba, bueno, ze gogoeta dauzka, o ez, galetu beharrean, ba, ez dakit, ba, zure partida honena, le, ez dakit, ez pixkat gehiago, ba, bueno, sakonduz, ez, gaiak. Eta gero ja, lehenbiziko zenbakian, ja, papelezkoan, eta baita ere digitalian, hau abendu hasierako atera genuen, eta hemen dakazue, lehenbiziko zenbaki hori, eta hemen bestiak beste, ba, bi altxor handia hauek, ez? Euskal Herria, futbola, atezainak, ba, histori luzea, ez? Eskerreko hori Felix Aputxiano, Eibartarra, bere garaian Valentzian eta jokatutakoa, eta bestea Carmelo Cedrún, mitiko, ez? Batek 83 urte eta besteak 87 edo, ez? Ba, bueno, atezainak, behaien garaiko futbola, auta beste, ba, erreportaje bat egin genuen bi hauekin. Eider. Eider Rubiokin, eta bera-bera, eta Suazo, eta Arrobia, eta nola lantzen duten, eta hanek egin zigun, hanek, kolaboratzaileak, ez? Elkarrizketa, bueno, reportajea. Aimar Zubeldiari hau ere kirolari erretiratu berria. Unai Zubeldiak egin zion elkarrizketa, luzea eta mamitsua. Emakume kirolaiak, txapelketa jokatzen hasi dira, eskuz dala, palaz dala. Hauekin ere hitz egin eta gaia landu. Denak ez daude, hori da, hori da. Haigea jontatzen gaiak, asaletik, batzuk, ez? Bestela, azkenean. Eta hori, ez, azkenean armailan beste filosofiatako bada, ba, bueno, ba, gu hiru bakarrik izan da, eta lehenbiziko zenbakiak 100 horri dauzka, bakoro, hiruen artean egiteko, ba, hiru urte beharko benituzko egin, orduan, ba, kolaboratzaile zerrenda zabal badakagu, ba, ne, unai, beste batzuk, ez? Eta horre ere nahi dugu emakumiak inguratu, ba, kirolaz idaztera, ez? Ba, ne, bezala. Eta beste batzuk ere badira, ez? Askotan ez ezagunak edo ez ditugunak ezagutzen, o beste zail batzuetan dabiltzanak idazten, ez? Da pixkat hori ere aukera eman, da ekarri, eta horrela, ez? Kolaboratzaile zarea. Eta gero, ba, bueno, ez uste handi bat ere izan dugu, gure ibilbide laburrian, argia zaria eman berri digute, iazko prentza idatziko, ba, bueno, lan honena edo izendatuak izan gara, oendala bi hiru aste jaso genuen sarila, eta bueno, poza hundila izan zen, nola ez? Hasiera izan da, ba, bultzada hundila emateu, eta azkenean, ba, bueno, eskaparatian jartze gaitu, eta eskaparatian zertako, ba, arpidetzak behar ditugulako, ez? Azkenean, proiektu hau sustatzen dutenak nahi dugu arpideunak izatea, ba, finantziazio iturri finko xamarra eta ez talako hain aldakorra diru laguntzena eta publizio egin abezelakoa. Orduan, arpidetza sistema daukagu, papeleko bost zenbakiak urtean bost zenbaki izango dira. Eta, ba, bueno, arpidetza sistema bidez eskuratu daiteke, urtean 40 € ordainduta etxean jasotzen da. Eta digitala jaso nahi baldin bada, ba, 15 € ordaindu urtean eta ateratzen dugun bakoitzean zenbakia, ba, PDF bidez jatxi. Eta hori da, ez? Ba, pixka gure erronka lehenbiziko zenbakira begira 100 arpidetza lortzeko erronka jarri genuen. Hori lortuta dakau. Eta, bueno, ez da gutxi. Eta urtea egiteko, ba, 300 bat gasto guztia eta aurre egiteko. Ose, esan behar da, bai kolaboratzaile, argazkilari, danai ordaintzen hasi gehala lehenbiziko zenbakitikan. Eta orduan, ba, hori, helburu bezala dakau jarrita, 300 arpidetza lortzia, ba, urte betian, ezta? Eta hor guaz, hau bizikletan bezala, aldapa gora hor txe poliki, baina baguaz. Eta ja, bigarren zenbakian pentsatzen nahi geha, ari gera lanian, bigarren zenbaki hori martxo erdialdera ero ateako da, eta gain nagusi bezala batetik Euskal Herriko itzulia, apirila hasieran jokatuko da, eta horri heldu diogu.
Eta elkarrizketa nagusia... Elkarrizketa nagusia, bai. Maite Maior. Maiora. Maite Maiora, osea, mendiko lasterketa, korrikalari jai. Ez? Kustezuek izonezkoen gai bat, reportaje bezala, landuta, elkarrizketakin eta, eta beste elkarrizketa nagusia berriz, ba, Maite Emakumia. Eta beste gai asko ere, ba, ari gera lantzen. Eta horren berri, ba, martxuan izango zuez. Eta hoxe, nire partetik besteik ez, eskerrik asko, etortzeatik. Eta ea, ba, danon artean armaila betetzen dugun, ez da? Ba, Iñakiri pasako diotitza, eta aurra. Bueno, ba, inguru azteko, ba, nola ez, gure hiru solaskideak edo aurkeztu edo, bueno, aurkeztu edo, uste dute nahikoa ezagutzen garela gure hartan, baina, bueno, aurkezpen txiki-txiki bat ezkerrean, ezkerretik hasita, Ainhoa Azurmendi dugu, psikologoa, kirola aholkularia, EHUko irakaslea eta Abento konsultorian lan egiten duena. Bueno, gure lehenengo zenbakian ere elkarrizketatu genuen, ba, bueno, gure gain nagusiaren arira eta hortik aterata beste bide batzuk jorratzeko. Hiruren tartean, ba, bueno, Nekane Arzaiuz, abokatua, Gipuzkoa Basketeko presidentea, eraikuntza munduan ere aritzen den ba, emakumea, eta bueno, ba, bereziki figura ezaguna da Gipuzkoa Basketeko presidente izateagatik, aurretik ere hala ere, ba, nahiz eta presidente izan, ba, zuzendaritzan ere urte dexente eman. Bai, 2005an izan zen Miguel Santos deitu zian, ba, Realeko hauteskundea ziela, eta ber, ba, bere kandidaturan sartuko nitzaken edo, eta bai eskoa esan nion, ez ginean, zoritxarrez, bueno, ez ginean atera, eta hortik aurrera, ba, bueno, gero deitu zian berriro, ea gai nitzan sartzeko Saskibaloiko kontseiluan, bai eskoa eman nion, eta hortik aurrera, ba, bueno, kontseiluan egonaiz 7-8 urte, gero eta orain dela 3 urte ba eskini ziaten ba presidente bezala sartzea. Egia esan erabaki gogorra izan zen, etzian garai onak, baina momentu horretan egia da, ba, bueno, norbait pauso aurrera eman behartzula, eta momentu baten hor barruan sartuta egonda, ba, ja momentua zala, ez da, pentsau nun, eta, bueno, ba, zesena etzan erresa, pauso aurrera matea baldintza horietan, baina bestalde batetik, ba, bueno, gain itzala pentsau nun, eta aurrera, ez da. Egituraren barruan ere pentsatzen zuten, ez? Edo zukola adirazizten igun, behintzat nire emandako elkarrezketa horretan, ba, jendeak pentsatzen zuela, zu zinela, ez? Pertsona proposa barronka horria aurre egiteko. Bai, hori zioten, eta, bueno, azkenian, ba, nire burua esan, bueno, ba, momentua da egia esan, etzan erresa, baina, bueno, esan aurrera bota nun, eta, bueno, lehenen gortea egia esan oso gorra izan zen, era guztietan, bai, ekonomiko aldetik, kirol mailan, baina, bueno, gero erabakiak ere bai gogorrak hartu zian, hurren gurtean, bueno, jetxi ginen kategoriz, bueno, mailaz, eta orduan erabakia gogorra izan zen, ea nun ginen gai egoteko, ez da, eta orduan, bueno, denak zeuskaten bere iritzia, baina, bueno, argi geneukan batez ere nik, eta aldamenean zegoen jendeak, bueno, pauso bat atzera eramatea zala momentu honetan onena, bueno, kritika asko uki genitun, eta baina, bueno, nik usten dut argi gelditu dela hobena hori izan zela, ez da, eta, bueno, amintxe gaude. Tamalez, jende gutxi ikusten dugu, edo presidenta goikargoetan jende gutxi. Zuko, bueno, zuke aipatzen zenian, ez, nolako zen harremana zure jokalariekin, gizonezko talde batean presidenta izan da, eurek ere normaltasun oso, zarrotu zuten erauki bat, edo dena oso normal joan dela, ez? Hori ere bai, esan behar dugu, olako gauzak azkenean bai, normala dira. Alde horretik handik arazoik ez ditutuki. Egi esan niretzako sorpresa handiena izan zen, erabakin unean presidente bezala, bueno, nartzea edo horregun genin zela, jendeak gauza zen, jo, emakume bat, ez da?
eta nire zaten, ojo, baina netzako gorrena ez da emakume bat momentu honetan presidente bezala egotea, baizik eta aurrean daukagun retoa, zetik, netzan erresa momentu horretan presidente ez lajartzea Gipuzko Basketen ez da. Torun sorpresa zan, jende guztia bere galdera zan, jo, nola da posible emakume bat, gizonezko talde batean presidente bezala egotea ez da. Zaten, bueno. Ez nun momentu horretan hortan pentsatu ez da. Nekanez gain, bueno, aipatzekoa da, ez? Ikusten ari garela, ez? Geroz eta emakume gehiago, ez? Iristen ari dela, pixkanaka, aipatzeko gure zenbakian ateratzen diren, ba, Arazki Lakturalen Libia dago, IDK Gipuzkoan Carmen, Muguruza, horien aurretik ere izan dira, ez? Ana Urkijo Atletiken, Maria de la Peña ere denbora hilabete batzuk egontzan, realean, Maria Eugenia Etxeberria, hori ez da lehenengo mailako talde bat, bigarren mailako Amori betan dago. Ainhoari galdetu nahiko nioke, ez dakit ikusten duzun pixkanaka egora aldatzen ari dela. Horre erabiltzen da, ez tamalez, nahi baino motelago, motelago bai, ez? Nahi baino motelago bintzat. Bai, nik uste motelago bai, baina kuriosoa aldatzen ari da eta hori egia da eta ona da, eta hala izan behar du. Baina nik bai azpimarratuko nukela, osnartu bardala ere bai zegoeretan, edo zebaldintzetan iristen, edo iritsi dian emakume hauek, ez, postu hauetara. Oso gutxitan, eta nahiko kuriosoa da, ikerketetan gertatzen da, entrenatzaileekin eta epaileekin berdin. Normalean emakumeok ez dugu guk esaten ni aurkeztuko naiz, eta nik irabaziko dut, eta nik ikusten dut egoera hau aldatzeko beharra, eta bidea hau, eta hau, eta hau dala. Normalean inguruko babesaren, gero onartzen dugu, bai, ona gea, eta posible dugu, eta ez, baina ez da izaten, orain arte behintzat, edo oso kasu gutxitan, pentsatzen badugu aipatu dituzun guztitan, ba, emakumeak hartzea, ez? Aurrera paus hori ematea. Eta ze baldintzetan hartzen dituzten gero, kluben, ze goeretan dauden. Aipatu ditudan kasuak oso ezberdinak direlako, ez? Adibidez, Arazki, emakumeek sortutako estruktura bat delako, ez? Bai, oso, justu azpimarrat ez hori ere apuntatu esan dut, hori da emakumeen proiektu bat, emakumeentzat egina, eta sozialki, printzipioz, hasiera batean, ez daukan estatusa ba, gizonezkoen klub bat daukana. Eske, ez dauka zer ikusirik, Nekanek esku artean daukana gaur egun estatus sozial onarpen aldetik, eh? Ba, edo Libia Lopezek daukana, ez? Aldatzen ari da, baina nik uste gure, bueno, ba, ez guztion irudikapenean beste gauza batzu daudela. Hortaz aparte, zuk esan duzu ez, adibidez, Maria de la Peña, realean egon zala, okorrezpanago, bizpairu hilabete egon zan, nola baitere, momentu hartan izan zan, zubi bezala ez, presidente baten eta beste baten artean, hori galdetuko nahiko nioke, beak, aber, zuk ane nola ikusten duzun, zuk azetaria izan da, adibidez, kasu hauetan, Davidetan eta nola iritsi den, bueno, presidente emakumearen figura nola lantzen den, edo iristen direnean, edo zuzendaritzan, ez? Ez dira bakarrik emakume presidenteak goi karguetan, edo zuzendaritzan, administrazio kontseiluan dauden karguetan ere bai. Nik aipatu nahiko nuen Armai Aldizkari izan du justo ustete hausnarketa hau, eta askotan baloratzen dela sorpresaz bezala, o harriduraz bezala hene, zelako ondo egin duen emakumeak lana. Adibidez, Leganeseko Victoria Pagón, Nekanemo eta Libia eta horre, baina harriduraz hartzen dira gai horrek, de, jo, emakume batek behar zein doan. Ezaten bezala, harrarua dela. Eta normaltzat hartu gabe, hori Armaian do, hausnarketa hori ez da itxoain bertan zeinek etxezoa, baina Armaian do. Eta gero ebai, hasieran baloratu zu, bueno, galdetu diozu Nekanei, zela gizonak hartu zeuen on, bueno, ondo normaltzat, Nekane izatea presidente da. Nahiko nan nabarmendu, apuntauta daka Txileko selekzioko, o Txileko talde bateko, mutien talde bateko entrenatzaile izateko aukeratu zeuen emakume bat, eta Txileko jokalaixak esan zeuen zela leike emakume bat izan gizonezko taldeko entrenatzaile. Alderantziz, hainbat kasu dozenian. Eta azkenian gizonezkoak egin zuen horren kontra, ezin zala izan, aber aldageletan zela ze pasauko zan, da holako hausnarketa batzuk egin zuen, eta azkenian gelditzu zen emakumea laguntzaile bezala. Eta harriduraz, postu hori bigarren entrenatzaile bezalako postua, naiz eta postu hori euki, entrenatzaile honek eskertu egin zuen klubai aukera horri ematiaren. Baina ez ginen aiatu hausnarketa horta, jo, lehenko entrenatzaile izatetik, bigarrenea pasau dugu, gizon batzuk kontra egin duelako. Eta ematen du lehenera inoak aipatu, ze egoeratan iristen diren,
Batzutan ere ematen du, hori, egoera kritikoan salbatzaile bezala, edo zer gertatzen da, emakumea jarriko dugu, emakume bat, bere gaitasuna batzutan baloratzen dira, edo zer gertatzen da hor, momentu kritiko horietan, bakarrik pentsatzeko emakumeetan, ez? Hori batzutan gertatu izan delako. Bueno, ba, dana bera baldin badi joa eta gainezka egiten badu, ba, beti norbaiti apuntatzeko, ba, ez? Beitu goatzen zea, jetxi zanean emakume zeon justu, historiara horrela pasako da. Ez, adiz krisialdi ekonomikoakin ere, irakurtzen badugu beste arloetan, esaten zuten ez, hasieratik emakumea jarri behar dira hemen kudeatzen, da, zan pixa, deke baiz, ez? Zergaitik egiten da hausnarketa hori, zergaitik esaten da emakumeek egon beharko luketela, ez? FMI-n edo behaiek kudeatzen, karo, beti ez? Etxeetan, historian zehar emakumeak, ba, ezakite, oiasko batekin mirariak egin dituztelako, ez? Eta orduan horren hasizian pentsatzen. Orduan nik uste torra aipatu dituzula gauza oso garrantzitsua, baianek, eta nik uste zuk ere gainetik enekane aipatu dezula, ez? Azteko, entrenatzaile horrek esatea, jo, ze ondo, aukera hau eman diatela bigarren gelditzeko, ez? Badakilako, bueno, kozientalako, leku maskulino horretan, ez? Ba, bidea egitea zaila dela. Baina gero ere, ipatu duzu, demostratu behar izatea, ez? Eta ze ondo egin duen, ez? Harridura horrekin esatezu. Azkenian, ba, uste dalako, ba, emakumeak horren atzean dago, ba, ez daukatela gaitasuna hori, ba, ondo egiteko, ez? Eta hirugarrena nahiko nukena aipatu da aldagelen asuntu hori, ez? Azkenian, entzuten ditugunean horrelako argudioak argi eduki behar dugu, bueno, badakigu hemen gauden jendeak, ni badakit hemen gauden pertsona badakigula matxista diala, baina aitzakia zaratago, azkenian beste emakumeo kirolarloa nola bizi izan geha orduan. Zeon geha bortxatutak edo jazarpena egonda beti gure aldageletan, ze bainat, ez? Gehien bat gizonak izan ditugu entrenatzaileak, ez? Orduan horrelako argudioak beti, bueno, ez dakit, alboratu behar dira eta matxista diala argi dago, ez dagoela ez erratzean, ez? Jarrera hori eta zari zarela, bueno, nekanek komentatzen zidan, ez? Elkarrezketa izan genuen, berak ere pasarte, hola, bitxixamar bat du, zer gertatu zizion, Kanarietan debuta egin zuen, bueno, presidente bezala lehenengo partidan joan zenean, ez da, nekane. Horrelako gauzak ere, ematen du ez direla gertatzen, baina gertatzen dira, ez? Agaso ez gara jabetzen, edo ez dugu beste alde batera begiratzen dugu, baina gertatzen dira, ez? Nik uste nekanek nahi nuke azaltzea, bueno, anekdota bat da, baina nahiko horrela garrantzitsua da, komentatzeko modu. Bai, anekdotak asko daude, adibidez, lehenengo aldiz kunitzenean ACB-ko bilera batea, ba, momentu batean, bilera luzeak izaten dira, eta momentuan, komunak mesedez, eta horra behitu zian eskak, eta komunak, emakumentzako komunak, itxoin, karo, bakarrikan gizonezkoantzako zauden. Toro zantzia, bueno, baigo zaitez goiko bulegota, nolan emakume bat dauden, han komunak egon goia, ez da, horren zaten zuen, ja da, alucinante, ez da. Baina gero Kanariasen egia da, lehenengo partida, presidente bezala Kanariasen izan zan, han palko eta juten geha, eserintzan palkoan, eta torri zan gizon bat, eta zan, pues, el presidente del Cabildo, ba, pues, zemuz, eta zaize, papapapa. Deskantzora hojun ginean, eta gueltatu zenean, jo, barkatuko diazu, ez, ez nun inoiz pentsatuko ACB-ko talde batek presidente aukiko zula. Eta ez nintzen kontuatu, inoiz gestia esan zu presidenta zela, ez da. Orduan, jo, geritzen zera, bueno, bai, presidenta naiz, eta, baina, harri juta zion, ez, ez nun sekulan pentsatuko presidente izango zinala. Eta zatezu, bueno, ja, ikaragarria da, ez da. Baina, bueno, horrelakoa gertatzen dira, anekdotak, horrelakoak asko. Hane, zer iruditzen zizu, horrelako kasuak gertatzen direnean edo zer egin behar da, salatu, badaki galdera zaila dela, eh? Olako anekdotak gitxi ez dut zitzugu, gitxi horrek azkenean barruan gelditzea. Kasetari aldetik, jarrera, kasetari bezala autokritika asko enbiar deut danok, mehan danok. Eta gero olako gauzak salatu, hombre, ondo kontatzia eta azkenean kontatzea, bai, hau argian agertu zen Txileko asuntu hau salatu eta batez ere kontzientziatu dana normala dela eta berdintasuna bihar dela eta gero beste alde batetik, nik uste ez dela ingaitza errespetuz lantzia gaixak. Askotan ikusi dugu joko olimpikotan edo mundial baten zelako titularrak egotean, eta azkenean nik uste eta errespetutik azten baldin bakea olako gauzak borra hoengo jala, eta gero dana posible dela, eta ez harritzia izekin, eta gero ebai, hau beste aparte bat, baina emakumeak ere jabetzia kapaz gala egozetako.
Ainoari ere galdera antzekoen egin nahiko nik, berak igual jakingo du, ez? Ez ditugu, claro, ez ditugu ezagutzen normalian emakume ja amore eman dutelako edo ba bakarda dizugarria bizi izan dutelako egoera hoietan eta nazkatu egiten dialako asko. Batez Maria Eugenia Etxeberriak komentatzen zuen berak ja momentu batean iritsi zela nazkatuta zegoela ja nekatuta bezala horrelakoak edo demostratzeaz, edo horrelakoi aurre egiteaz. Eta giroa, giroare bai, iristen da momentu bat baipatu ez zuez, eta zurea bezalako da, adibideak, madebeak, araski kontrenatzaileak zenbat aldiz, epailea, ba, Josebaren gana juten da, ez, hitz egitea, eta entrenatzailea made da, baino, epailea juten dira berana, edo adiez olatz, Olatz Gil, zala eskupilotako ba, ermukoa dabea, eta zan eskupilotako Bizkaiko presidentea, eta bileretara juten zan, eta bitzen zioten danak, eta beak esatzen zuen, eske sinoti es el dedo torcido y un puro en la mano, no puede ser. Eta beak esatzen zuen, nize pintatzen hemen neska, ba, gazte-gaztia zan, hogei urtekin edo. Libiak berak esaten du, oraindik ere, señor presidente, bezala iristen zaizkiola eskutitzak. Ah, bai. Hor zer dan garrantzitsua, azteko bisibilizatzea. Azteko beraien, nik uste, ACB-ko ligan, ba, bueno, zirkular bat, hor zindan lista presidenteena, hor badago lan bat egiteko konstientea izan daitekena, eta beste bat komunikabideetan eda bizibilizatzea, jendeak ez horrelako momentu pasatzeko, epaileak ezagutzera emateko, normaltzeko lan hori ere egin behar da, ez? Etza, nik uste ez dala bakarri, ez, emakumeena jute gainea, guk ba, barneratu ditugun zea guztiekin, konplejo guztiekin zuetzeaz lekutara, nahizela presidenta, O sea, justu kontrakoa, tendentzia kontrakoa izaten da sozializazioan, ez? Orduan, ba, bueno, hoxe, hoxe egin. Ezakit, somatzen duzu horre ere bai, diferentzia, gizonezko presidente eta emakumezko presidenten artean, jarreragatik ere bai, somatzen da? Bueno, ba, bai. Bai, nik uste beraiek normalian zaten jela, pixka eta ondik, ez da? O sea, yo soy presidente eta akitzen me respeta iago lo kendea lagana, ez da? Askotan, bintzate, izaera, olako izaten da. Nik usten dut, hainoak ondo esan du bezala guk apalagoa geha, ezta? Eta kontu maz desapercibidaz pasemos, ba, hobeto, ezta? Zikan, ez gaude hor nabaitzeko edo ikusteko jendea presidenta bezala zaudela, ezta? Baizik eta guk gure kasutan lan aiteko eta praktiko guak geha, ezta? Tordun, nik hor bai nabaitzen dut, beraien artean askotan, aberkien esel maz sobrau, ezta? Komiletan, Baina askotan horrela izaten da, Aberkien pode maz. Batez ere, ACB-en bintzat horrela ikusten denik, Gainea, bueno, talde txikia, talde handiak, eta hor asko nabaitzen da. Baina bai, nik usten dut gu, ez dakit, jarrera asko zapalagoa daukagula momentu horietan. Datu zehatzetara etorrita, argi dagoena da, kasurako Espainiako futbol lehenengo mailan, bi emakumezko presidente daude, Amaia Gorostiza Ibarren, Victoria Pabón Leganesen, Saskibaloian, lehenengo mailan ere, bi, Libia López eta Carmen Muguruza, biek ere entrenatzaile emakumeak dituzte. Hortaz aparte, ba, bueno, esan dugu lehenan, Orkijo izan zela okeraz banago, lehenengo presidentetakoa emakumea izan zena futbolean. Ez dakit, somatzen duzuen, Euskal Herrian, abanguardian edo onarpena hobea dela edo normalizatuagoa dagoela? Ba, nik datu asko ez dauzkat, baina nik usten dut Euskal Herrian, adibidez, president asko dagoela, ez da? Eta entrenatzaileak ere bai, asko ez dira, baina bueno, behintzat beste estatu mailan ikusita olagoitik, igual Ainhoa datu gehiago ditu, baina adibidez, Gipuzkoan adibidez, Carmen dago, Maier Lizaso dago baitare Iraurgin, Amaia Gorostiza Ibarren, ni Gipuzkoa Basketen, esan nahi dut, bueno, ba, nahiko jende, bueno, emakume daudela presidente bezala, bueno, bilaberan ere bai dago Tati, Rosa ere bai Zubeldia jokeien, Txuri Urdiren, esan nahi dut, bueno, astentziala kontatzen da, Beste leku batzuetan ez dela hainbeste nabaritzen, edo, bueno, ezakit bisibilizatzen den, edo ez dira behintzat. Igual ez dira ikusten. Ez dira ikusten, hori da arazoa. Galdere huelta emango diot, pixkat, esan, ze hori, badak egu baietz, ez? Hor txe, bai, nik uste elkarrizketan, esaten nula, ba, lege dia, ba, daukagu igual beste ibilbide bat, ez? Batez ere, ba, bueno, EAN, honekin, Espainia baino pixka gehiago, nik uste ere, begiratu behar degula beste arloetara, ez? Gizarteko beste arloetara, hor dun, zenbat eta iragazkorragoak izan, nahiz eta hau azken bastioia izan, ez? Bedo, resistentziaren kirolarloa azken bastioia izan, ba, bueno, pixkat, ez? Hor, ba, hemen daude datuak, ez? Zuek ere datuak zehaten zentzu horretan. Baina nik uste,
ez gela kontsolatu behar. Ze jarraitzen dute zuek, aipatu zuek, gizonen arteko basare informalak, negoziotxoak egiteko, bakarra deaz hitz egiten unean, eta nik uste hori, ba, oaindikan, eteteko dago, ez? Hor dago kate bat puskatu egin behar dana, nolabait beste modu batean funtzionatu behar dana, benetan normala izateko, ez? Eta ez harritzeko emakumeak egotea. Eta zeintzen gero, esan, oso beste aspektu oso garrantzitsua desan dezu jarreren artean, presidenteena, ze handikiago edo ez, nik adiez presidenteekin datu hori ez daukat, baina bai entrenatzaile eta epaileekin eta normalian gizonak formakuntza maila gutxiago izan da ere, lehenago aurkezten dira igoera fase baterako edo promozio baterako emakumeak aukera, baino, naiz eta behaiek zea gehiago. Zu komentatzen zenuen ez da, ez dakite beste elkarrezketaren batean edo, aukera baten aurrean, naiz eta kualifikazio handiagoa izan emakumeak, bat, emakume gutxiago esaten zutela baietz, eta gizonek kualifikazio gutxiago erekin, ia beti baietz. Eta argudioa da, ez da momentua, ez dakit alko deten, bueno, bai baino, a ber, txoin, ordu norbait bultzatzen zunean, igual, baino, eta hori unik uste oso ezberdintasun garrantzitsua dela. Eta ezin dugu eskapatu esan, ba, hemen ez, hemen ondo, ez hemen ere gertatzen dira horiek, ez? Alde horretan, gure lehenengo zenbakien aipatzen genuen bueno, bi hitzgako edo ziren, lehen zeharka aipatu ditugunak, ez? Batzuetan, emakume bat goi kargu batean, presidentean edo entrenatzaile denean, iruditzen zaigula edo hala dela, ez? Gehiago demostratu behar duela eta esandakoa gehiotan berretxi edo onartzeko fasea luzeagoa dela, ez? Gizonen iritzia edo planteamendua baldin bada ere. Nik hemen gai honetan nahiko nahi aipatu Iberdrola Ligan, futboleko Iberdrola Ligan aurten epaile emakumeak ipini deuela, eta nik egin bien ere barneko autokritike bai, nik kritikatu egin nuan, ez emakumea izatearen, baizik eta gero hau zuzen dukete, oain dio maia ondixian epaile izan gabe entzeuelako saltu alde maia. Nik hau hasieran kritika honuan, da kasualidadi izan zen, ba, Zubietako parte baten, ba, izan hau ala ados, epaileakin, baina gero junai ikusten pazientziakin, pazientzia sartu eskeo, emakume hauek, bai, eta noi izaten, emakume izan da, bai demostrau deuela, baina hori, demostrau egin bihar izan deue, neukero, erabaten onartzeko bai benetan balixo deuela. Azkenean dohor, base baten... Ezkenean gizon batekin, nezitan maia gora egin, eta demostratu gabe prejuizio hori ez genukela izango, ez? Ez ginen izango, eta igual partidu, oza, epaile bezala partidu eskazo egin dugu, baina ez da aurre iritzi hori. Eta nik eukinoan aurre iritzi hori, eta pasau zaten, bueno, jardunaldixak pasau gala, egin noan neukere autokritika bat, eta esan noan, jo, pazientzia ze helduta, ikusten da, balixo deuela, baina hori, azkenean, demostra, oza, esatezu, balixo deuela, horta iatzezea. Demostratze bihar hori sentitzen dezu, emakumeaken igual gizonaken ez dezuna. Nekanek ez dakit hori sentitu duen, edo ez, klubaren barruan? Azkenean, ze demostra behar dezu? Zu demostra behar dezu, zuk balio dezula, baina ez emakumea zehalako. Osa nahi dut, balio dezu, kargu hortan egoteko, bai edo ez, baina ez emakumea edo gizona zehalako. Osa nahi dut, nik hortan ez dut egia pentsatzen, baina badakit atzetik edo batzotan metzatzen da, emakumea hor gai izango da demostratu behar dezu gehiago, bueno, irakurtzen dituzu gauzak eta badiru horrela dela, ez da, baina nik adibidez nire sentipena da, haber gai izango nahi zen ni, osea, baina ez gizona edo emakumea nahi zelako baizik eta gaitasuna dituzun kargu horretan egoteko, ez da, nik usten dut. Ez dakit oso ondo ulertu duten, hane, komentatu desuna epailiana, baina, bueno, uste baietze, baina eramadi pentsatzea batzutan, ez dakitzen, epaitu zula emakume batek ez zaukanak kualifikazioa bendikan, ez? Holako zerbait. Aurten Iberdrola Ligan ipinire gue epaia danak izan bai, dut. Bai, bai. Orduan batzuk maia, bai. Esperientzia vale. Hundi gabe altzatu diak gorengo maian epaia izatea. Orduan eri horrek pixkat atzeakari hau aurrein zigan. Bai, nik uste begiratzen dugu, bakarrik hori konkretuki esatezu atzera pausua da eta gure teiatu gainean harria botatzen gabiltza. Baina hori baldin bada,
erabateko estrategia, hau da, zuk bermatzen baduzu edo momentu horretan lehenesten duzu ze garrantzitsua dan emakume horiek bisibilizatzea, referenteak egitea, baina era berean zabiltza formakuntza ematen, kalitatezko formakuntza beraiei, ba ordainsariak, ba ez ematen, ba dignoak edo behintzat, ez, osea, nik ustez hori dela ezberdintasuna, baina batzutan ez ba ez dakit estrategia daukaten, ziur, baina bakarrik emakumeak egotea edo esaten nahi naizen guztia, baina hori dana kontatu egin behar da, ze bestela gizartea zetatu, klaro, kuota, kuota, eta hori, ni kuotan alde ere, banagola, ze, kasu batzutan, eta ia gehienetan. Baina, bueno, zen, eta ez dakit, hori kontatu egin behar dela, eta estrategia garrantzitsua dela. Eta ez bakarrik emakumeekin, aurrerantzean emakume gizon berdin du, baina gaur egun, nik uste estrategia emakumeak emakumeekin jartzeko da, ume txikientzat. Erreferenteak eukiditzaten eta proiektatu daitezen, ba, kirolari izatea susten dutenean, jo, ba, nahi izateko epaitu edo ikusin behar dituztelako, beraien inguruan, beraiekin bizi, elkarrekin zaeuki, ez bakarrik, ez? Eta etorkizunean berdin du, ez du, seksuak ez luke baldintzatu behar, baino baldintzatzen du gainik ere. Nik hasieran pentsatu nuen asan, ze bat lehengo ez da etxen, basetik lana eta gero altzatu, baina eske hain garrantzitsu bada igual lehengo mailan ipintzia emakumeak gero basetik emakume geixo animatzeko epaile izatea eta basetik lan hori hobeto egin izateko. Orduan da bi ikuspegi, baina onartu bi eta hasieran esatela gustau. Baina claro, hori da bai gero sozialki sozietateak zer erakusten digun eta ze pentsamendu dakan nahi gabe ere barneratuta. Eta gero ezinbestekoa irutze zaitela ligari, ba, emateko, ez dakit, kalitatea handitzeko apostu ez dela bakarri jartzea emakumeak eta debate hori sorraraztea. Osea, behintzat epaileak, ez? Asko ze gauza gehiago daitezke liga hori hobetzeko, bakarrik emakume epailea jartzea edo Iberdrola izena jartzea baino, ez? Osea, hor falta da. Hori aipatuta, bueno, beste gai bat horrela interesgarria dena da, hitz egin dugu, ez? Presidente Nekane Amaia gizonezkoen lehiaketetan daudela, aipatu dugu zeharka, emakumezkoetan ere presidentera entran zela, baina harrigarria da horri ere etzaiola inbesteko buelta ematen, ez? Emakumezkoen ligatan esan nahi dut. Presidente goikarguetan emakumezko gutxi daude gizonezkoen ligatan, baina emakumezkoetan ere datuak ere ez dira onak, esan dugu, Saskibaloi ligan bi presidente, bi entrenatzaile, bi estruktura berdinetan, gainontzekoetan ez daude, azken finean, datuak nahiko parekideak dira, biliketan hori ere, harrigarria izaten da batzuetan, ez da? Begiratzen naizelako kirola, ba, estatus soziala handiena daukaten kirolak, batez ere, jende gehienak praktikatzen ditu nadialako. Funtzatxe esgrimara, edo, bueno, tradizioz, gizonen kirola, osea, kirola gizonen ere mu izan dalako. Orduan, logika horretan, ba, gizone guztiak kudeatu dute, eta estamentu guztietan gizonak egon dira gehien bat. Baina, sozialki olako indarra esan eta estatus sozial, eske hori garrantzitsua, baliabide gutxio mugitzen dituztenak, ez dianak komunikabideetan ateratzen. Hor, segurazki emakume edo igual gehiago daude eta ez gea enteratu, ez? Edo beste, edo lankidetzan dabiltza presidenteekin, baino baita ere, begiratu behar da, presidente hitza behak esan nahi duen, ez? Iga barrutik ezagutu. Bueno, nola kirola asko gustatu zaidan betidanik, beti egon naiz, batez ere kirol arlo askotan, beti laguntzen, ez da? Eta hainuak esan duen bezala, adibidez, bai golfean edo igeriketan edo, egi esan nilana beti aldamenean emakumeak ikiditut. Adibidez, golfean federakuntzan egon itzanen, kontzeilu guztia emakumea zian. Osea, eta igeriketan ere bai, jaso taldean, lan egiten genuen guztiak eta sartutako genuen guztiak emakumeak ginean, esan nahi, baina hori bizibilea ez da. Ni goratzen naiz golfean nengoenean, etortzi zitzaidan beti Margari, hor federakuntzan ibiltzen dan emakume bat, esatian, jo, emakundek intzen goz, esatik anago ez da normala, esatik anegia da, amar ginean eta amarrak emakumeak ginean, ez da. Eta hor dut, esan nahi dut, bai, ba, nik usten dut, lana asko egiten dugula emakumeak, baina batez ere, beko mailetan esan nahi dut, ba, laguntza behar denean, edo umekin egoteko, edo txapelketetan juteko, edo ez dakit, baina gero ja gora juten azten zenean, obilegitzen azten zenean, ja horren asko egisten da, ez da. Eta gero? Adibidez, barkatu, hola hitz egiten, ACB mailan, epailea, emakumea bat bakarra dago,
bat, presidenta bat. Eta gaur, kasualidadez, berri bat atera da, esan ez, ba, Fuenlabradan, bigarren entrenatzaile bezala emakume da jarri dutela, bueno, esan dut, bueno, milagro, ez da, esan nahi dut, jo, eske, datua dia, vamos, demoledores. Zatik, adibidez, pentsasazu, 18 talde direla, eta teknikariak gutxienez talde bakoitzan hiru diala. Eta, klaro, ba, bizasua multiplikar, esatezu, eta emakume bakarra dago entrenatzaile bezala, bigarren entrenatzaile bezala, ez da, esatezu, bueno, tepailare bai, emakumea bakarra, ez da. Eta gero, kirolen artean ere bai, ez? Zue, golfean, federazioan kaso egiten denak emakumeak zinetela. Geroz eta, bueno, pues, burura torzen zaigu, ez? Futbola, jende gehiago mugitzen duen kiroletan edo presentzia gehiago duten kiroletan, are eta nabariagoa dela, tendentzia hori? Baliabide gehiago dauden lekutan, diru gehiago. Bai, diru gehiago dugun lekutan. Normalean lotuta dagoela jende kopuruarekin, ez? Baina... kurioso da, eh? Esan duzu, Fuenlabradako zeanik ere irakurri dut gaur, baina esan dut, jazta, jarri du. Eskerrak eman nahi ditut aukera hau eman diatelako. Hoizan, titularra, eh? Nik ikusieten, baina besteei eskertzen. Ez da, ni iritsi naiz baliotelako eta hemen egon barnulako eta momentu azalako. Bigarren, bat dituzue gauza oso garrantzitsuak. Beko mailetan egia da. Ikerketetan eta behin eta berriz agertzen da, emakume beko mailetan daudela, eta gaina estatu batuetan eta irakurri izan ditut artikuluak, gaina hori reproduzitzen esaten ez, emakumeek amatasunaz dakitena ba, pixka batu aurrei pasatzeko, ez? Ba, amatasun baloreak entrenamendutan pasatzen, ja, lo más, ez? Osea, bai, eta normalean, ba, hori datua, herrialde ezberdinetan gertatzen dela. Hain justu, oso adierazgarria da, albiste horren arira, Fuenlabradaren albistearen arira hor, saretan agertu dela, edo bile egon dira, ez, beste kasu batzuk, eta tera da, edo irakurri dut behintzat, Malagako, hori izan zen, Malagako entrenatzaile emakumezko bat, lehenengoa, eta hor jartzen zuen. Baina ez zen bigarren entrenatzailea izan zen, bigarren entrenatzaile voluntarioa. Zanet, ja hori dela, zekite, esaten zuen, zukere, osarri esan zuen, eskerrak ero txilekuan ere bai, ba hori, azkenean, ematen duela, emakumea iritsi dela horrela, ez bere kapazitateen gatik, ez, jarri dutelako, edo marketing apustu bat, batzuetan aipatzen da, norbaitek aipatu izan du, ez dakitze elkarrezketetan edo, ez dakit norri izen marketing apusturen bat, edo izan ziteken emakume bat ola hor karguetan jartzea, ba nola baitere organigrama zuritzeko, ez? Emakumeen eskubideen alde gaude, eta, bueno, presidente bat badugu, edo bi emakume ditugu, hori ere gertatu izan da. Bera, barkatu, eh? Bazin da zen. Bera, eko sarri daukate, batzuk izango da, ez daukate ziur gabetasuna daukatelako barrutik, eta, bueno, ez da nire momentua ezingo dut, baina eskerrak ematea da, beraile bakitelako oso zaila dela lortu dutena, baina jartzen dizkietelako oztopoak, eta alba dute hankakin, ba, pixka bat, berago egiten dietelako, ez da eskerrak eta ze ondo eta ze mesede egin diazuen, nik uste dut garrantzitsua da. Eta aipatu duzuna marketineko kontua, ba, bai, Euskal Federazio ba, bitan gertatu da. Hemen nik bintzak guri esan digute lanetan egin izan dugunean surfekoak ingertatu zen eta mendikoak ingertatu zen. Eta pixka zen, ba, irudia aldatzeko, iragazkorrago egiteko, ba, aldatzeko, ba, nolabait egiten zunez, modernitate kutsu bat emateko eta bueno, ba, aldaketak ere ikusteko, sortzeko eta ikusteko. Ez? Aipatu izan duzu, ez? Emakume presidente bat izateak azkenan ez duela bermatzen, ez? Berdintasun hori klubean, estrukturan, azkenean... hortik, baino, askoz ere aratago duala, ez? Emakume presidentearen figura, baino, horrek eragiten duena bere struktura guztian, ez bakarrik irudi bezala egotea hor. Bai, hor, nertzako kaso polita da Ibarrekoa. Dikan, hau Amaia presidentea bezala, baina gero zuzendari orokorare emakumea da, Markininekoa emakumea da, Prentzakoa emakumea da, eta esaten dut, ez horagarria da. Zatik, hor, lan egiten duten jendea eta gehienak emakumea dira, uste eta marretik bost daudela, eta baina kainok kargu... Okerzpan nago, organik gara magozoko, eguneko berrogoita bosta dira emakumeak. Bai, baina gainera esan nahi dute, zuzendari orokorra, prentzakoa, marketinekoa, esan nahi dute, txapo, oso ondo da. Baita ez, nire ustez, hori horrela izan behar dut, hori politia da, nire ados, hori ezinbestekoa da eta politia da, baina horrek ez dugu bermatzen, berdintasunan alde lan egingo dutenik, edo emakumeen eskubideak hor bermatuta daudenik.
elkarte horretan, ez, edo klub honetan, kasunetan, ez, ba, nola daude Eibarreko eskentaldea, edo nola lantzen dute, edo beste goera batzuk hartatu dianak, ez, klubean, ba, nire ustez, berdintasun ikuspegi bat eukiko lukenak, ba, ez lukela horrela jokatuko, ez, gizarteruntz, edo gertatu, oza, gertatu da, orduan, oso ondo dago, hori, emakumeen irudia ikustea eta normalizatzea, baina bestetik, argi uki behar dugu, leku guztietan emakumeak egotea ez duela esan nahi, ba, emakume formatuak edo sensibilizatua ba, beti bezala, askotan gizon askok, oain arte iritsi gana kirolarloan ere gizon askok gurekin bat lanea egin, dut, egin dutelako izan da, ez? Baita ere, ose, hori ezin dugu ukatu ere, eh? Baina, bueno, hoxe argi, argi uste uki behar dugula. Bai. Alde horretatik ez, badaude ere bai, esaten zuen, beko mailetan badaudela emakume gehiago, batzutan ere hor, esan duzu, hanka jarri oztopo egin, sarbide horretan edo goranzko bide horretan, gero badaude, badirudi, ezagit, rolari buruz edo presidente, figura ze presidente bilatzen denez, goiko klub horietan, badirudi oso rol estankatua dagoela presidente izateko, ez? Batetik, esan edute, diru aldetik, klub batzuetan, ba, diru kantitate bat behar da, respaldo bat, eta gero rol oso, zen, presidente batzuk oso figura itxia dutela, ez? Mota honetako presidentea nahi dutela edo iristen dela batzuetan, klub batzuetara, nahiz eta presidente aldatu oso figura antzekoak direla. Ez dakit, bueno. Txikietan ez, esan, geroz eta diru gehiago edo klub handiagoa gertatu edo gertatu daitekeela. Hombre, ez dakit hori gehien bat futbolean ikusten dan, ez da? Baina azken finean ere bai, egia da ba, abalak eta jarri barrituzula eta jende asko ez da gai diru kopuru horietara iristeko, ez da? Hoi zain daiteke igual gauza bat, ola, ze presidente mota edo dauden olako taldetan. Esan nahi de bizitate aldetikan gehien bat ola futbolekoak ikusten dira, ez da? Zatik, gure kasuan adibidez, nik ezautzen detena ACB barruan, tipo asko daude, ezta, batzu dira presidentek bere soldata dukatenak eta erditi bera, ba, gau daude ezte denenak, ba, ONG bat bezala gehala, ezta, esan nahi dut, bueno, hori egiten dugu gure lanetik kanpo, ezta, osea, nik usten dut hor tipologi desberdina daudela, horrela ikusten dut, eh? Aipatu ditugu klubak, baina gero federazioak ere aipatzea, ez, komeni da, horietara ere sarbidea, bueno, gehiago, akaso klubetan baino gehiago, ikusi daitezke hor emakumeak, igual, batzuetan, claro, hemen gertatzen dena ere bai da, konsejero edo kontseilarien azpitik teknikoa dela, nola baitere ardura nagusia duena, ez dakit hor, erakundetan, enpresetan, hor, kirolare arloarekin alderatuta, enpresa munduan, administrazioan hor, aldakuntzarik badago edo aldaketarik somatzen da? Ez, ez, nik uste dut horre, resistentzia pila bat dela, federazioak aipatu dituzunan, federazioak anakronikoa dira, federazioak gelditu dira estankatuak, ez dakiz mendeetan, bai, aurreko mendean, eta nik uste dut hor falta dela, izugarrizko aldaketan matea, ez? Bai, funtzionatzeko moduan, eta baita ere, balen, aipatu egun iragazkortasun horretan, ez? Nei irutzen zai gainea, bueno, eskezak, gauza pila eta aipatu dituzu batetik, ba, ez, emakumeek nolabait gizonezkoen rola barneratzea edo estiloa eukitzea, ba, superbizipenerako izaten da hori, normalian, bestela ja junintzalako. Gero ere, jarrera hori barneratu egiten dutela eta bestela horrez ezu, ez dira eroso sentitzen eta diruarena komentatzen duzunanekan, ba, nik ez daukat datua, datua ez daukat, esan dezaket ez dela sinisten. Hoi bai, esango nuke ez dutela sinisten, ba, ba, ez dutenek kobratzen. Eta, bueno, badago txosten bat, azken, ez, dietetan eta ez dakitzen bat hori, bueno, ez badazan kobratzea, ez, Espainiako Federazio eta zari naiz, eh? Hoa indala ez asko atea duten artikulo baten eta zari naiz. Ez dakit, hori irudikapena, bai, nik ez dakit dela, eh? Zuk, hor, zuz. Batzuk postu bezala daukatela eta presidente dira eta bere soldatakin bere klubetan eta egongo gea erdi bat eola gure lana daitugula eta ez da dietak eta eserrez hori esaten dizut horrela dela. Nik bintzate horrela, bueno, dakidanaz.
Nik oen federazioan asuntuakin gogoraraztet oen dela urte bete entrevista union noan Ainhoa Azurmendi eta geltxunitzen esaldi batekin federazioa diala gizonezkoen habitat bezala da dezer oso pixka dinkomodo sentitzen diala emakume bat baldin baro bertan, eta emakume bateka ba, sukertzen ez bezala postuz altza honi baldin bareu eta hori eta gero. Topa honoan aztian zier Espainiar ez dakat euskalariko datuik, Espainiar federazioen datuak ditut, markako, iazko markako artikulu baten argitaratu zen, eta hiru federaziotan da bakarrik presidente emakumea da federazio horret dia, Salvamento y Socorrismo, Petanca y Vela. Eta gero, federazio guzti, oza, federazioen erdixetan, ez du emakume bat ere euren ba, beste kargu, zuzendaritza karguren batian. Eta nik uste datu nahiko kezkagarria diala, eta nik ere kanpotik eta kazetari aldetik bai ikustetela federazioak diala estruktura oso itxixe daken ba, bai, talde, mo, antolakuntza batzuk eta emakumean presentzia oso gitxitxan ikusten da eta beti ere askotan gizon baten albuan. Agintarien eta presidenten gaia pixkata alboratuta jada, pixkata gehiago pues, kirola antzentatuta, bueno, kirola gure alorronetatik jorratuta ez. Aipatzen zenuen ez, eta Nekanek ere aipatu du, referenteak sortzearen beharra baita ere ez. Nekanek aipatzen zuen bere elkarrizketan edo oso garrantzitsua zela ez, goi mailan ez, referenteak sortzea eta beak bere referente bat bezala Lipini da aipatzen zuen ez da. Oso ondo egin dula, ez da, eta niretzako ba, referente bada, kirol mailan. Nik egia esan beharrezkoa dira, ez da, referenteak ikitzea epaileak adibidez emakumeak, ez badituzte ikusten beste emakume daudela, ba, oinarritik landu behar da, baina ez badituzte ikusten olako figura bat, ba, zaila da aurrera botatzea, ez da, eta entrenatzaileek ere bai berdina, zu normalan ikusten badituzu, gaur adibidez, hola pixka behiratzen intxaurdi hor futboleko taldea, ez da, emakumezko taldea, kontseiluan ere bai emakume asko, jo, eta hasi nahi zola begiratzen entrenatzaileak, eta uste sortzio beratzi ziala, eta emakume bat bakarrik antzean, ez da. Tordun, jo, emakumezko taldeare bai, dena neskadia, jo, eta entrenatzaileak ikusita, jo, ze referente euki barrute beraiek ere bai neskak, entrenatzaile guztiak ere bai gizonezkoa dira, ez da. Osa, nik uste beharrezkoa diala. Referente batek edo nolako izan daiteke referente egoki bat, zen dut, azkenan kirolariak referenteak dira, ez, baina, karo, lehen esan duguna, ez, emakumea izatek ez duela, emakumea hori nola den, ze pentsamendu duen, nola lantzen duen hori ere begiratu behar dela, referente hori on bat, ez, ba, sortzerak orduan. Ba, horretarako behar dugu formakuntza, tanok, goiti bera, ez bakarrik erreferentea beak, entrenatzailea, zein itzan pentsatzen. Jo, azken aldin lanak egiten egin lanetan, kirol elkarte pila batek eta eskola kiroletik ere zategu, guk nesken, oza, neska begirale gehiago nahi ditugu, neska entrenatzaile gehiago nahi ditugu, nahia bai, baino ez daude. Hor ere irakurketa bat egin behar dugu, entrenatzaile ikastaroenak egiten dianean oso emakume gutxi apuntatzen dira zergaitik. Hor federazioek edo kirol erakundeek lan bat badute, ez? Pentsatzeko matxista dialako, ez dutelako kontutan eukitzen, ba, berdintasun ikuspegia, ez dutela, ba, gaina emakumeek bertan jasaten dituztelako komentario ez egokiak, desanimatzen dialako, bakardadea sentitzen dutelako, gaina zalantzan jartzen zaielako, ba, beraien gaitasuna hori ondo egiteko, edo azkenean, zea, ba, ba, superviviente bat, egiten dut, ba, futbolean ondo ibili dianea bezala, txikitatik, edo gizon artean, ba, superbizitzen jakin izan duna, edo uzten duna, ez? Horren, bueno, ez dut erantzun, erraten. Ez, esan edut, hor, kuotak ere interesgarriak dira, kasu horietan. Kuotak, lehena aipatu dituzu, kuotak, goian jartzea kuotak oso zaila da, ez? Esan edut, ba, arbitro bezala kuotak edo, baino, ez dakite hor, berdintasun legeetan eta hori eraman daiteke hori, kuotena eta nola baitere esan dute bultzatzeko emakume gehiago entrenatzaile izatera eta kuotak jartzea, imaginatzuta hori oso zaila dela, jada geroz eta gorago, ez? A ber, nik ustez, eske ezin da planteatu estrategia bezala kuotak lana egin gabe beste arlo askotan beste estrategia batzukin. Osea, horre pasa behar du, ba, berdintasun plangintza bat egiteko, jakiteko ni nola erakarri jende gehiago nere formakuntzetara,
eraberean erreferenteak sorrarazi, gero ba, adibidez, planteatzen danean ba, zuzendaritza batzordeak edo ezakitzen bat, ba, ba, aurten jarriko dugu ehun partidutatik, ehuneko ezakitzen bat emakumeak egotea ezakitzen, baino lan egingo dugu eraberean, ba, egoteko emakume gehiago edo beraien kalitatea handitzeko kualifikazioan, ba, gizonena, eta hurrengo urtean hori izatea ehuneko berrogei, ez dakit, ezin deguna, etorri eta zan, bale, venga, zena, ez, jarri bar da hau, ehuneko berrogei, gero, dana, hankaz gora, jende guztia moskeatu da kuoten aurka, inorkezu ondo esplikatu, eta atzera botatzen da, eta jazta, eta berdin gelditzen geha. Zan ikustet, arazua da, ez dala erabateko estrategia bat egiten, ez dala plangintza egiten, nola hobetu, ez du lako, ba, jendeak ez daukalako interesik. Interes erreala daukanak egiten du hori guztia, eta saiatzen da, baina hori formakuntza, erreferenteak, gauza ezberdinak eginez, ez ez da kuotak, eta denak, ba, eskua buruan jartzen ditugu, eta nola kuotak, ez? Ze jarrera hori izaten da, hor du nik uste da izan bardula, estrategia orokor bat. Ze denbora jokatu ez? Geroz eta gehiago estrategia bezala landu litekeela akaso arrobian esan dut azpi-azpitik emakumeak eta mutikoak batera lehiatzen aritzea taldeetan ez dakit nola egin liteken alde horretatik ez? Geroz eta talde gehiago ikusten dira ez lehiatzen dana emakumeak gizonezkoen aurka egia da, ba, gutxiengoa direla oraindik ere taldeetan, baina ez dakit hori interesgarria iruditzen zaizuen, batzuen kasuan badakit, bueno, hortik irakurrita sarean arrantzatuta, etzaiela oso komenigarria iruditzen nastea. Nastea, edo, bueno, horrela esaten zuen uste dut okarazpanago. No, nik uste dut, eta kirol bakoitza kontutan hartu behar da. Da nahi patu da, gero hori momentu batean moztu egiten dutela. Eta, a ber, kirol batzutan posible da, baina nik nahetekarri gogora hau gai hau aipatuta Amaia Araiztegi One Wall pelota modalitateko munduko txapeldunak esandakoa bea 14 urte hartu, 13 urte arte bizan mutiakin frontoian eta mutiakin lehiatzen, baina beak hau esan da, 14 urte betetzenean, neskai azte zagutitxeak eta mutiai bizarra. Ez? Eta indar aldetik ere diferentzia duz. Beak etxezan hausnarketa esan separatzia, baizik eta hori jakinda, lehen basetik, behai indarra kontutan hartu eta indar gitxio giko zuela, haber zeba behai basetik hasi zizuen erakusten atzelari bezala. Gero mutiak lehiatzeakuan aiauko zanean puntu bate atzelari bezala ezingo zuela lehiatu, ze indar faltian txio, ba, azkenean galtzen bukatuko zuan. Orduan, enbiardi ebai, gero, kirol bakoitza kontutan hartu, baina gero ebai garatu beste erabatea, zelaldian partekatu neskak eta mutiak kirol batzutan ba, alkar jolaztia. Kirol batzutan nik uste posible dela, tenis moduan, pelotan ere ez dakit. Azkenean indarra ere... Emakume masterkapen aditu diren askok, hori nabarmendu dute ez, bereik nahi izan zutela, jarraitzea, baina 16 urterekin... ez beraien nahi zutelako, edo nahiz eta agian indarraldetik gutxiago izan, beraik nahi zutela, baina hori ere, ba, nolabait ere, ezinezkoa edo ezinezkotzat jarri zietela. Indarran kontua da bai azkenean, zu ikusten zein potente de, joe, ezin nahi jatzen da, betik galdu ingo zu igual, baina karo, bestera batea garatu bazu, ba, zetik lan hori, ba, igual bestera batea, ba, esaten, ba, horrelari piniko ez dugu, gero, hemendik hiru urtea mutiakin lehiatu alizateko, eta maila berdina erakusteko orduan. Hala ere nik uste, nien hoi ados taldekako kirolian ja senior maila aiatuta, nik neuk ez dut ikusten posible gaur-gaurkoz talde mistuak sortzia. Bueno, pixka datan bukaren esan du nahi helduta ez, nik kategorikoa nahi zontan, baina... Bueno, ja, uste esan detelan eta hemen, ez eta ez. Eta gizarte aldatzen ezan bitartian, ez. Eta gainea, kirol konkretu batzuetan, gutxiago. Eta hanek aipatu ditunak, ba, ezin da. Zergaitik, sozializazio prozesuan,
mutilak hor eroso sentitu dialako, beraien espazioa dalako, beraiek hor badakite mugitzen, posizioa jartzen, naiz eta ez jakin ondo jokatzen, baino ja espazioaren jabekuntza da. Eta hor neskak ez dira eroso sentitu. AMEI dako kasu aipatu duzu, zer ikasi behar dugu hortaz? Neskak irabaztea mutilei. Bueno, ba, kalitatezko eskaintza edo inbertsioa egiten badezu, ona gehala futbolian ere. Hori da ikasi behar dana hor du, neskei kalitatezko eskaintza emanez, kalitatezko futbola egiten dutela. Hori baliabideak ere, ba, eskainita edo inbertsioa eginda, ba, hori da, ez mutilena horka, hau, este, ze mutila zer dira, ba. Osea, kategoriko esan duzu, ja goi mailetara iritsita edo... Ez, kategorikoa, bai, ez. Osea, asier. Erantzun kategorikoa da. Ez esan edo, baina esan duzu, erantzun kategorikoa... esan edo, seniorretan, juniorretan... Inune, hori da nere, hori da irula esan, gero... Pilotariak, nik ustez, eta gaur pentsatu lehen aldiz, ja, hoi nik Patrikin askotan diskutitu izan, Patri Espinarrekin, ma nik ustez, engainatzen aizai zuela indarran asuntuakin. Eskubaloikuak inoiz ez genuen hortaz hitz egingo. Utzi genuela eskubaloia ez genukalako indarra, atzea eta aurrea. Etzegolako eskaintza zuentzat, punto. Frontoia mutilena izan da, eta inorrez da ba, preokupatu zuek erakartzea. Zuentzat etzan pilota, eta punto, mutilena zalako, arrauna bezala, bokseoa, futbola, nos lieiz, ez da indarra kontua, zuek barneratu dezue hori. Bestela, materiala adaptatzen da, kalitatezko eskaintza egiten da, aldatzen dira arauak, mutilak sartzen dianean gimnasia rimikoan, azkar-azkara datu dira arauak. Ze pasatzen da bestalde? Osea, erresistentzia dira, ez gaitezen engainatu. Nik frontoian kasua ba, ateata, oain dala aste beteo bueno, gomendatu ziren artikulu bat, eta 1900 momente horren hasieran emakume raketistak profesionalak zian, estatu espainolien da asko euskaldunak. Eta oain do lege bat, ez doana baimetzen, emakumeen kirola profesionaltzat hartzia. Eta lehenengo kirolari profesionalak izan zian, 20. mende hasierako raketistak, dirutze irabazten zegoenak, eta azkenean hori ere, aiatu zen puntu batea, interesa bajatzen juntzala, eta desagerrarazi inzakuela, ez desagerrarazi profesional bezala, zino, euren historixea ere ateatzia kostau indala. Eta ez ezaguna izan dela, oain dela urte batzuk arte. Frontoia da aipatuta, edo, bueno, emakume masterkapen hor daukazu horrein genuen erreportaian, Maider Mendizabal, erraketista izan dakoa, gainera, berak aipatzen zuen, indarra baino, berak etzuela ikustena, etzuela, etziotela utzi, azkenean, kasu batzuetan, engainatzen gaituztela indarrarekin, baina bere kasu konkretuan berak aipatzen zuen iritsiztela 16 urterekin, berak pilotan jarraitu nahi izan zuela, eta esku uska, ez zuela aukerarik izan, ez zuela irtenbiderik, eta beste modalitate batzuetan, ba, orain ere, ba, palan bai aditzen dira emakume gehiago, eta berak pues, bide horretatik tiratu behar izan zuela esku uska, ez ziotelako aukerarik ematen. Airitzen goatzen saiatzen, eta eskerrak ez aizen goatzen zen izan zan oin dela gutxi, eta baina etzan laneko ez dakit nortzan baino esan zian. Aizu, Hernaniko, eta etzan emakume pilotari bat, etzan, Hernaniko, klub, bueno, geho dago, Hernaniko pilotako klubeko tipua, ez ditu lan nahi emakumeak ikusi, ez da... Ez, eta grazia intzian, zetzen Hernanikua, ez nahiz guatzen zeintzan, horra zientzin zain joan, ja, bai, bai, hori, ez, Hernanik, erresistentziak daudelako, ba, benetan, hori, ba, bueno, ez duk esan desuna, ez, nahi nuna anekdota bota, baina ez de berriz esango, ba, aipatueten aldeno, ez, baina hala da, gaia, kanpoko norbaitek, ez duna ezagutzen zate dizuta, zure herrin, dago un tipo eze, ba, horrekin zeingo dugu, ba, ez dago estrategia ez ezer, ez dute nahi, takitxo eta ez dute landuko nahiz eta konbentzitzen saiatu. Hor bitxia da, edo hitzekin da, pilotariekin eta antolatzaileekin, ez, azken finean, datuak hartuta, ez, badakizu, lauterdiko txapelketa jokatu dela, eta iaz ere, ba, binakakoa jokatu zela, galdetuta eurei, antolatzaileek beraiek, nik ere galdetuta, banaka jende emakume gutxiago apuntatzen zirela kasu hauetan.
Binaka baino ez, zen dut, datu adierazgarria dela, orain berriz ere, okrezpanago, ia ehun pilotari sartu dira, lauterrikoan asko zere gutxiago egon dira, hori ere erresistentziaren parte bat da, ez? Igual, hasieran esan duguna, behizka, zergaiti ez dira orkesten bere burua, ez dut orkesten zuzendaritzarako beraio bakarrik. Bueno, taldean, bat abestiai bultzata, ba igual, ez, ba nik uste dut irakurketanen berdina dela. Ez ezaguna da, berria da, pues bakarka seguraski, ez daude hain jabetuta, ez, hain empoderatua hori egiteko. Eta nik uste interesgarria dela eta hauek kazetari uzten dizuet. Galdetzea bai, pixka da, beste aurrera pauso bat eman behar da emakume masterkapekin. Antolatzailekin hitz egin da, behaiekin ere jo, ze esperientzia, ze politia, oain baldintzak. Ze badozka datuak, baldintzak. Zeinek kobratzen du zen bat, zeinek eramaten du zer, zen ba balio du nau antolatzea, pa, nola da banatzen dan diru hori. Sari bakarrik emango dio kalitatea hemendik aurra, ja eman dute aurrera pausoa. Sarien okerrezpanago bakarrik hola visible edo argitaratu zianak esan dute publiko zabalari ziran premioak, ez? 300 € okerrezpanago zian irabazlearentzat, lauterdikoa zaren naiz, eh? Okerrezpanago 300 € bi maila zeuden, claro, orduan okerrezpanago 300 € zen gehien irabazten zuena, 200 ba, txapeldun ordeak, 100 eta gero finalista edo erdi finalista guztiei 50 €. Alde horretatik zuk esaten zenuena, ez? Baldintzak nolakoak dira, orain zeo bekuntza egin liteken, ba, telebista ere sartuta, horrek ere bai, ba, publizitate aldetik eta horrek, ea nola bueltatuko dion, ez? Baldintzei edo ze ekarpen izango duen baldintzetan, ez da? Zuei bota izuet, baina nahi tokatzen zaiten egin goetan, bai, eh? Horri helduta amaitzeko pixka main gura nahi nuke aztertu, ba, aipatugu Edabiden paperaz. Batzuetan aipatzen da, ez? Edo ez duela saltzen emakumeen kirolak, baina horrazkenean da arrontza edo txoria zer dalenago, eman ere ez delako ematen. Askotan, orain badaude kate batzuk zerbait ematen ari direnak, ezin da konparatu inondik inora ez, baina azkenean zer da, ez da elako ematen, ez da errentagarria esango dugu kakotxen artean, edo zer gertatzen da hor edabideekin. Neri luzatuko dio galdera, bera kazetaria denean. Askotan saldu izan digute, ba, ez dala ateatzen, ez dalako saltzen. Diskurso hori nik uste oso garatuta dagoela gizartian, eta premisuan gai horrekin ere, esango dizut, nire edadeko pertsona asko, esango reuela, bai, eske premisu hori dake, ez du erakartzen nahi beste jende. Eta nik uste diskurso hori oso integratuta dagoela sozietatean, da oso normalizatuta dagoela. Ez duela ikusten, normala, eta hau, nik Madrilen egin nuan masterra nire klasekide batekin eukin nuan diskusioa, eurak ez duen ikusten normala, Nadal batek irabaztia, Roland Garros irabaztiaren, ekiz diru eta Garbinek irabaztia gitxio. Gaina urruzte debate bat egon zala, porque Djokovicek ere esan zuan ez behantza dezala justua emakume batek eta gizon batek irabaztia berdin, porque zeuela saltzen berdina. Bueno, nik uste diskurso hori oso garatuta dagoela eta diskurso hori apurtzia pertsona askontzat oso gogorra izango dela, porque hor hartze be kontutan, ez da marketing, ez da gizu saltzen, o lo que sea, ez duela hartzen kontutan, irabazi kirol arloko partidu irabazte hori, zino ze saltzen duen gero. Buelta dut da kasetari ego edabideen mundu horta, ni futbolan kasu ez dutzeet geixen bak geixen, eta lehen ez da, gero, igual Garbinek eta alko ditxe esan, baina telebizta, gol telebizioneko botatziaren partidu ez dakitz klubek zehose jasotze zeuen. Horretxo masterkapan horretxo ez dakitz lehen nire izan ziren bintzat, klubek ez zuela, derechos de imagen hori esaten dana, ez zuela jasotzen. Iberdrola ligan diozu. Iberdrola, bai. Ez da hitxa isa da, da gero alko daue konfirmau, eta nahi zuetu lalaga. Eta Davideen aldetik, nik uste da, apostu garbi bat epiar dela, emakumeen kirolan inguruan, eta ez bakarrik joko olimpikotan zehose irabazten duenean, Mireia Belmontek zehose irabazten duenean eta olakoak, horrek ere txalotu inbiar diala, baina egunerokoan ere ez da bala hain gaizki, ba, egunerokoan beti zehose agertzi emakumeen kirolana normalizatzeko, eta nik ez dut uste, ez dena izin iztu, portadan ez agertziaren, oza, emakume bat agertziaren, emakume kirolari bat, ez azen kontraportada lengua, emakume... Bai, zehose emakumeen kirolan hori gitxio salduko dela.
ez dena izin iztu, baki realitatea dela, da bakitxe mesiate ezkeo geixo saltzen dela. Baina ez dena izin iztu, benetan galtzen ertetzen diala, eta gero gaina barruko horrixetan, ba, hiru horri eman biharrenean futbolari bati, ba, zebestan ematen, emakume, beste hainbat emakume kirolariri, eta balorian jartzen hori, eta errespetatu sortik hasi behar dela. Sozietatean azpiegitura bat, matxismoa gitxitzen eta normalizatzen emakumeen kirola. Bueno, nik usten dut datuak hor daudela, ezta? Eta oso gutxi idazten dela emakumezko kiroletaz, eta okerrenan eretzako gaina da, kantitatea gutxi dela eta kalitateare bai askotan ikustekoa dela, ezta? Zatikan, jo, daude titular batzuk izaten diala, bueno, negargarrik, ezta? Eta nik usten dut orduan zuen aldetikan lan asko dagoela oraindikan egiteko bisibilitate aldetik, eta batez ere kalitate aldetik, ezta? Zatikan, jo, pizkatola irakurtzen nola burua etortzen zaitena da, ez dakit, ez nola san titularra, baino Messi, Higuain y una mujer, no? Optan al mejor gol, no? Esatezu, osea, Messi, Higuain y una mujer, no? Esatezu, jo, ez dakite, hasta izena jartzea, ez da. Torrun esaten dut, askotan esaten dut kantitatea gutxi dela, baino kalitateare bai askotan negargarri esaten dela, ez da. Torrun usten dut zuen aldetikan, zuei, bueno, zuei eskerrak eman, zatikan egiten dezuten lana, eta horrelako revista matatatzea uste meritu handia dukazutela, ez da, eta lehenengo zenbakian, ba, gaina emakumeak portadan egotea, ba, bueno, guretzako da, bueno, txalotzeko ez da, baina uste lan asko dago la horrein dikan egiteko aldo horretatik. Bai, ba, igual guztiz ados, behaiek nire, osea, maikideek aipatu dutenakin. Ni bai gaineratuko nituzke hiru gauza. Bat, eta askotan Gorka eta bio komentatu izan duguna Gorka Leundan ere lankidea, telebista publiko batek errentagarritasuna hitz egin behar du? Zer da hori? Hortaz, hori ez da, eta gero berdintasun plana, eta beste, baina errentagarritasuna, ba, ez zaigu iruitzen. Bestia, pribatuarena ez duna saltzen gezurra da. Eta gezur, borobila handia handia. Ze, azkenian hor dago eskaintza eta eskariaren arteko horeka zer da lehenago. Azkenian argi dago beste herrialdetako xerak eta ikusita, zuk jartzen badezu jendeak ikusten du. Eta nik hori nire inguruan entzun dut asko emakumezkoen futbolakin adibidez. Entzun diet inguruko mutilei horri buruz hitz egiten, ez? Nola ikusten. Ez dula saltzen. Hortaz, ez. Bai, hori bai, anek aipatu duna, baino hain ikusten dutela eta kontrolatzen dituzte jokalarik. Hitz egiten dute beraietaz, orduan, hori da kasualidadea, hori ez da beraie jundiala zubi eta igande batian eta beste batian. Hori bada beste gauza bat beste artean, eta hirugarren gauza ez duna saltzenekin lotuta, beste gezurra handi bat. Beste herrialdeetan molestatu dira adibidez Inglaterran egita ikerketa bat, betan babesletza potentziala lortzeko, ez egin zuten ikerketa ikusteko aber emakumeen kirola salduko luken edez, eta bai ez ateratzen zen. Beste, baina hori ez digute kontatzen, hemen ez dira lan hori egiten, azkenean Iberdrola sartzen da, zuriketa kristona egiten du, bere aurpegiana, aspaldi ginana hemen gauden jende asko hitz egiten hortaz, inbertsioa ginezkeo emakumezkoen kirolan bazegola kristona azkuntza aukera, baina horrek zuriketa fiskal ere daukala kontutan hartu behar dugu, eta oso handia. Eta horrek izan behar du eragina beste gauza askotan, ez bakarrik, ez? Claro, noski, baldintzak eta esan dugu. Aipatu dute askotan kirolariek, emakumeen kasuan, ez, diketan, bueno, emakume horiek kirol profesionalak diren, ez, lan bat dutela askotan, gehienetan esango dugu, eta arazo izaten dutela kasuretan, ba, bueno, lan utzi, joan, dagoela profesionalizatuta, ba, liga bezala, ez, esan dugu, Iberdrola ligan, partida ostiraldean, Espainiako ligan bezala, baina jokalari horren baldintzak ez dira horiek, zer lanera joan behar du, lan egun bat utzi, eta segura asko kobratu gabe, asko zer gutxiago kobratuta egun bat utzi lanean, eta, ba, bueno, ba, Zaragozara edo Andaluziara partea jokatzera joan. Baina hor dute gizan asuntu, ba, bueno, ostirala jolaztu, hor nahiko noan ebai, balora eta gainak jakin da telebista publikoak ematen duela, ba, eskubaloiak inzer da banetxen ostireletako partidutan. Artu zuan, kompromiso bat ostiralero bederatzietan jardunaldiko neurkete interesantiena zuzenian emateko, eta
azkeneko bi hilabetetan, ez da, hiru biderroko inzitzu dugu, azkenean diferituan eman behar izan zobala, ze beste kompromiso bazakan emateko, Australian behatziretan. Eta ala ere talde horrek bidaiatu zeuen, badia zuazon kasuan guardezea bidaiatu zoan, eta jokale batek salatu zoan Twitter bidez, beha esako lehiru ditzen ondo, porque etxian gelditzu behar izan zala, lana sakalako, eta ezin izan zolako ostiral baten, jolastu neurketa hori, jakinda gero gaina, ezo eleman guztu zenian, eta hori jakinezkeo, ba, beste ordutegi batean moldatzeko aukera bazagoela. Danik uste horretxio lehen ez denoan errespetuz landu bihar dela. Etero, telebistan asuntuak ginen idakat dilema bat, telebista semanain bihar da, hori ados noi, baina futbole ere matiako izeko amaika laurden gitxitan, telebistan, azkenean zailtzezu zelaira juteko aukera hori. Danik uste baloratu inbiar dela produktua, hasiera-hasieratik eta zelaitza juten, eta balorian jartzen, eta 10 euro, hogei kostatzen baldin bareu, 20 euro pagatzen. Porque askotan kosta hori txezago nahiz da, emakumeen partidu batek 5 euro balixo. Ni badakit datua horrela eman da, Nafarroan, azpiko mailako klub batek, zen eta azken mailan, futbolean, kobratu dezakela entrada bat 10 euro arte. Zenet. Eta gero harritzeigu, da batzuk ez dira kapaz, 5 euro, ba, ez da, futboleko, eskualoiko neurkete interesante bat pagatzeko. Ikusteko ez dira kapaz pagatzeko. Orduan iruditzezat, hori ere, ba, azkenean ez dobla balorian jartzen, bai ni nahetik usi emakumeena, baina nahetik usi gratis. Hombre, ba, ez ilik, erez. Ez direla momentu hauetan, ekiparatzen, ez? Hortaz aparte, aipatu behar da, bueno, esan duzu ez, kate publikoak eta badagola lekua esan edet, esan duzu diferituan eman dela, bino, dauden kanal mordoekin, eta askotan enpresa batena, pues, Mediapro izaten direnak, badagoela kasuetan banatzea ere, eman daitezken gauza guztiak eman da, diferituan izan gabe, ez? Edo ez eman, beste batzuk eta goiek eman. Kasu honetan zan bat, zeitzan amistozua, o ez dakit, baina bazan Alemania-Inglaterra futboleko partidua, hori eman biharra eskualoian partez, eta azkeneko uste zala Dakar, Rally, orko etapa bat. Duan, eta zuk hartuzu kompromiso bat, ezaten, nik aukeratuket ostiralero talde hone jolast, o ez tekize partido jolastia. Jartzea partida hori garrantzitsunetako bat beti ordutegi berean, ez? Eta gero ez ematia. Galderen aurretik, beste, bakoitzak hausnarketa laburtxoren bat edo egin nahi badu, ez dakit. Edo zerbait gehitu nahi baduzu, tinteroan geratu zaizuen zerbait. Ba, bueno, ba, igual galderen zako, galderari badarin badago edo, ba, zuentzat txanda. Badago zerrez. Ba, eskerrik asko hiruroi, oso txarla interesantia izan da. Eta, bueno, badakizue, gu saiatuko erala behintzat, armaian, Davide eta zaipatu duguna, ba hori lantzen, eta ez dugula nahi bakarrik gaietara eramatea. Saiatzen ari garela, kasetari emakumeak ere kartzen, zati batzuetan baditugu, aitorre lehen esan duz, barreiatuta beste esparru batzuetatik, eta bikain idatzi dezaketenak nola ez, eta kirolaz, eta nahi ditugula horiek ere erakarri gurera, kostatzen ari zaigu egia zen, baina, bueno, saiatzen ari garrela, eta guk behintzat alde horretatik indarra edo esfortzua egin nahi dula. Nire aldetik eskerrik asko zuei, eta bidai luze ono nahi izan dezatzuela. Eta animo guztiak, eta eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko etorri zareten guztiei.